Orduan, gure hipotesi nagusia da, euskara hizkuntzen jatorrizko gordailua dela. Eta munduko hizkuntza askoren aztarnak ADN euskal partikulen bidez deskodetu daitezela. Egiten badugu paralelismo bat biologia eta hizkuntzaren artean, gure genoma euskara eta kode nagusia izango zen, euskararen kode nagusia, ADN-a berben logika funtzionala, geneak 790 partikulekin eitzen daulan, niretzako larregi dira, eta saiatu naiz, horrek ondinoko nau batzuk dute zanbatu, apurtxu bet, sistematizatzeko metodoa. Eta gaurko egunean 790 partikula dekotez, eta gero, hitzak izango ziren partikula horien kombinazioan aldeko zuen modu, kalamar, kal hanka, eta amar hanka dekozena, edo nik ezoratzen den hori, nekora. Helburua, hizkuntzaren ingenieritza genetikoa garatzea hizkuntzen benetako jatorria deskodetzeko. Hizkuntzaren jatorria, dokumentatuta dagoena ez da osoa. Linguistak eta filologoek, beren akatsik handiena da, paperean dokumentatuta dagoena bakarrik balizkoa dela beraientzako. Baina, idazkerak dekoz 5.000 urte inguru, zer gertatzen da, lehen ez ginela mintzatzen, gizakia askoz lehenagotik mintzatzen da. Orduan, hitz zarren esan nahiak toponimian eta etimologian gordeta daude, eta bakarrik euskararen bitartez azaldu daitezke. Akademizistek, latinian, grekeran edo arabieran oinarritzen dira, baina euskaran sekula santanez idatzirik ez dagoelako. Orduan, ez dute ez da aintzate hartzen. Hezkuntzaren eboluzioa ulertzeko historia aurrera jo behar du. Nomadismoaren garaia, gizakia eseko askotan bizi. Artzainak, arrantzaleak eta ehiztari nomadak ziren. Eta hizkuntzarrek zaharrenak garai honetakoak dira. Gizakia bizimodu aldatu zagoenean, gehienak desagertu ziren, euskara ez. Eta bazeuden, tribu batzuk edo talde batzuk, geldirik egoten zirenak, ez zirenak nomadak, eta horrek ziren keltoiak, geldi egoteko ohitura edukien horiek. Zer gertatzen da neolitikoan? Nekazaritza. Eta nekazaritzarekin batera sedentarismoa. Elikagaiak ekoizten ikasten dugunean, biztanleriaren hazkuntza hitzen bat gertatzen da, herriak, ubiak, aberriak sortzen dira, eta haiekin isolamentua eta hizkuntza-harriak. Eta gero, merkataritza eta dirua, eta haiekin botere nahia, gudak, invasioak, imperioak, zibilizazioak, garai modernoak. Eta horiekin hizkuntz modernoak, horrek idatzi eta irakurtzen direzan hizkuntz kultu, latina eta grekera oinarritzat hartu da, baina nor da hizkuntz moderno horren ama? Carme Jiménez Huertasen bideoa edo liburua irakurtzen baduzue, argi dago latina ez da. Euskal nomadak. Hauek mugitzen ziren gehienean, ingurumenaren ezagutza zehatz bat zeukaten. Eta ezagutza hori, izenetan adierazita gelditu da, animali, landare, elikagai, erreminta, teknologia, hizkuntz guztietan. Hizkuntz guztietan dago metatuta euskararen ADN hori genoma unibertsal bat izango bazango. Azken batean, gizaki horreko genoma bardina, hizkuntzak dekoien genoma bat, eta hori, euskaran dago. Adibidea, narvala, Arktikoko zetazio hori, behar basuen, larru osoa gaitik izatzen zuten, eta hori, esango da, narrua, balea, narvala. Horrek adierazten dau, kapazak zirela,
Artikora egiteko, bazeukatela teknologia nahikorik olako animali pisutsuak eizatzeko, eta bazituztela bebai, itxoso eta itxosogintzako jakinduria nahiko leku guztitzetatik biltez. Toponimia da, euskararen aztarna unibertsala. Hori neu baino beto kontako txue Mari Gualdea, bere liburuan. Ez dakigu zelan deitzen zen paleolitiko protohizkuntza hori. Jabik esaten dago euskere, beste batzuk esaten zuen lengua, baina gaur egun euskera bertotik eratorrita dago. Eta non hitz egiten zen? Toponimoak ikusi eta ikasita, Iberiar penintsula osoan, eta Eurasiaren zati handi batean. Paleolitiko nomadak, GPS-erik ezeukaten, bai natura eta harri moten ezagutza handi bat. Hortik harri arloa, ez da? Eta ezagutza horiekin izendatzen zituzten lekuen izenak eta izen guzti horiek euskaraz dauz. Eta gainera ez hori bakarrik. Depende eta nondik begituten dozu lekua, esan nahi desberdin bat emoten dutzien. Ez dakit ezagutzen duzuen Ogoño, mendia, Laga hondartzaren albotik ikusten badozue, ikusten duzue arroka itzel bat, ez? O handia, go altua, oino arroka haitza, haitza handi eta altua. Baina erantzometik txalupa bat hartzen badozue eta kostandetik basoi hasi Ogoño ikusten, ikusiko duzuena dira Ogoñoko kobasulo. O handia, go kobasulo eta oino arroka haitza, kobasuloz bitetako haitza dira. Bi irizpide leku bardina, leku desberdinetik izendatzen. Horakoak zen, gure arbasoak. Aitzindaria, historian zehar asko izan dira euskara jatorriko hizkuntza moduan definitu dutenak. Mazazpigarren mendean, Marineo, Garibai, Licenciado Poza, honek euskara eta Europako hizkuntzen ama, Espainiako jatorrizko hizkuntza zara eta dualismoaren aitzindariak izan zian. 18. mendean, horreko Gaita Larramendi, Astrarloa, Herbaz, Iza, Mogel, Humboldt, baskuiberismoa eta euskal iberismo zientifikoa, logika primitiboa. 20. mendean, Zakarias de Vizcarra, Theo Benneman, Agirre, Aleman, Meneses, sustrato baskonikoaren teoria eta etimologia unibertsala. 21. mendean, Zubiaga, Martín, Estañal, Lope García, batzuk aipatzearren. Asko da, hizkuntza pentsamendu sistema eta hizkuntzalaritza kognitiboa, lotura genetikoak, baina, niretzako inflexio puntualen esan bezala, goitiatarrak izan dira. Juan, Aita, Juan Ramon eta Javier, eta batez bere, Javi, eta hori, bizia. Etxuzkan dago, ja, nahikotxu erabilita, hau da, nire biblia eta honegaz mugitzen da. Eta hasi nintzen, dizionario etimologiko kritiko del castellano, Javi dekosan berbak ikusten, da horren gantzan nintzen. Etimologia zer da, zientzia ala sineskeria. Beraiek esaten dabe etimologia zientzia bat da. Eta zientzia bat dan unean, nik hori da kritikatzen dodana. Zeren etimologia itzen jatorria, hauen historia eta denboran zehar izan dituzten forma eta esanai aldaketak aztertzen dituen hizkuntzalaritzaren adarra da. Greziako etimo, egiazkoa edo benetazkoa eta logia, ikasketa edo zientzia hitzetatik dator. Hau da, hitz baten, benetako esan nahia, bilatzen duen zientzia hitzatik. Hori da, esaten dabe. Baina gero, egiten dabena ez da hori. Beraiek erabiltzen daben metodologia, konparaziozko metodoa edo metodo konparatiboa da, eta hiru zutabe printzipal deko fonetikoak, hau da, hizkuntz batetik bestera, soinu aldaketak nola pasatzen diren, latinen adiz, hasierako F hori H mutua bihurtzen dela badakitze, fa batik abara zelan pasatzen den erderaz, eta aldaketa hori konstantea bada, balere fonetiko bat dela bihurtzen da, guk ere badetugu, lehen keltoi esan dugu, oi hori erderaz onera pasatzen da, honen amaitzen da esan erderaz horra guztiak, euskeratik dagoz eta ohitura adierazten da.
Ahaidetasuna eta familia zuhaitzak, hizkuntza desberdinen arteko antzekotasunak sistematikoak direzenean, eta ez kasualitatezkoak, jatorri bera dutela ondorioztatzen dute, eta hor, batzen dabez, hizkuntze indo-europear guztiak. Eta azkenik, berrera ikitzea. Dokumentu idatzirik ez dagoenean, hizkuntza modernoi atzeraka begiratuz, arbaso komuna nolakoa zen irudikatzen dute, eta saiatzen dira, proto-euskera bat, edo proto-indo-europearra, edo olakoak ipintzen dutzi horan asterizkotxu bet, eta baina, aurrera. Orduan, konparaziozko metodo hau, gaur egungo filologo eta hizkuntzalarik erabiltzen dagoen metodoa, horrek dira erraiak, dokumentu historikoetan bilatzea, hitza historiak zehar idatzi eta agertu diren forma guztiak bilatzen dabez, adibidez, gaztelanik hitz bat badago, erdiaroko testutan, nola idazten den begiratu, latinera ino, eta beste hizkuntza batera ino iritzi arte. Idatzizko katea eteten bada, etimologia zalantza askotzat hartzen dut. Gero, lege fonetikoak aplikatzen dabez. Hau da, pausorik teknikoena. Filologoak badaki soinuak modu erregularrean aldatzen direla. Adibidez badaki latinaren o labur eta zentudun bat, gaztelaniaz ue bihurtzen dela, hortan, puerta. Aldaketa horrek lege hori betetzen ez badu, filologoak pentsatuko du, hitza ez datorrela handik, edo beranduago sortutako mailegu bat da. Gero analisi morfologikoa entzen dabe. Hitza zatitu egiten du, erroa, esanaia daramana, eta txiskia, gramatikako informazio. Sustraia identifikatu ondoren, familia bereko beste hizkuntzekin alderatzen da. Italiera edo frantsesa eta bar, ea errobera duen ikusteko. Eta azkenik, analisi semantikoa, formak bat egin arren esanahiak zentzua izan behar dago. Hau ez da egia, hori ez da betetzen sekula santa. Gero ikusiko dugun modun, ez dotzi esanahiari ezelako importantzik. Eta hor da, beren akatzik eta nabarmenena. Zeintzu dira metodo komparatiboaren akatzaz nire ustetan? Lehenik eta behin dokumentazio idatziaren menpekotasuna. Esan dugun modun, 5.000 urte. 5.000 urtetik atzera, berarik ez da gure jakin, ez dago ezer idatzitik ez bada. Eta gero latinizazio behar du. Hitz batek latinera eroateko, egingo dabez edozein kilkaketa, edozein gauza azteko jatorria hori dara. Eta horren ditzen dira. Zaten dabe, Ávila, del latín, Aquila, ja, da, eta non da, zer gure dago esan el latín Aquila. Dogma bat da, behin eta berriz errepikatzen, azkenean, danok dakigu, Ávila datorrela del latín Aquila. Zergaitik, zuek behin da berriz errepikatzen duzuelako, ez. Logika funtzionalaren gabezia. Soinuen aldaketa mekanikoak aztertzen dituzte, baina ez diote bere buruari galdetzen zergaitik duen soinu batek esan nahi zehatz bat. Ez diote esan nahiari importantziarik ematen. Dana da soinuari. Orduan ez dago metodo zientifiko bat. Zaten da etimologia zientzia badana, ez badiko zu metodo zientifikorik ez dindoz izan zientzia badana. Claro, guk nien naz linguista, ez filologoa, nik zientziatik nator eta teknologiatik. Orduan, guk metodo zientifiko bat jarraitzen du. Eta metodo zientifikoak, edozein metodo zientifikoa izan behar badan, lehenengo behaketa eta galdera bat planteatu behar da. Arazo bat edo fenomeno bat identifikatu behar dozu, gero hipotesi bat, azalpen posible bat formulatu, hasi esperimentaten hipotesi horregaz eta diseinatu esperimentuak gero hortik datuak hartzeko eta analizatzeko, ondorioztatu horrek datuak eta hipotesia baiezkoa, ezezkoa edo aldatu behar da. Zuzena baldin bada, hipotesi hori lege bihurtzen da. Orduan guk teknologian antzeko zer egiten dugu, proiektu karan egiten dugu ikasleekak, proiektuen metodoa, eta lehenik eta behin badau ezagutza fase bat, non arazo bat planteatzen jaken ikasleei, nola ez diren lehenengokoak, zubi bat erekitzen dabezenak, adibidez, ikusten dabe beste zubi batzuk, informazio bat opaten dabe, hasten dira beren diseinuak egiten, bozeto bat egiten dabe, atalaketan neurriak, zelako materialak erabiliko dabezan kalkulatu, zelako fasetan eraikiko daben, zelako funtzionatuko dauen prototipo horrek,
eta planifikatzen da, zelako materialak, zelako herramientak, zenbat diru gazteko daurien proiektua itzen, eta gero, diseinatu eta planifikatu da bena, eraikitzen da prototipoa, publikoki aurkezten da proiektu guztia, eta gero norberak ebaluatzen da bere prozesua eta taldeka egiten da ebaluazioa. Saiatuko naz, baina eske... Bai, nabila toda leche, porque dekote denbora, hori berdiz... Saiatu naz. Zertan datza ADN-aren metodoa? Bueno, antzeko prozesu teknologiko horren antzeko zehozer. Lehenengo, behaketa fase bat da, hitzaren ezagutza. Eta lehenengo hitzaren definizioa, hitzaren esan nahia, topatu behar du. Baina hitzaren esan nahi hori ez da hartu dikzionario batera, hiztegi batera juen eta definizioa ikusi, ez. Funtzionalitatearekin batera kudeatu behar duzu hori esan nahia. Hau da, jaitzi behar zara mundu errealera, atera behar zara liburutegitik, liburuetatik, eta joan behar zara, oindara 20.000 urteko nomada batek zelan pentsaten zauen, eta horrekin egin hurrengoko fasea diseinua eta eraikuntza. ADN partikulak antolatu, analisi morfologiko bat egin, hitza zatikatu, ADN partikulen arabera, eta partikula horiei dagokien esanaiekin, sintesi morfologiko bat egin, partikulak eta partikulen aldaerak batu eta alteratutako esanaien multzoekin hitzaren definizioa sortzeko, eta azkenik, eta batzutan, eta ez lege modu, baizik eta nonoz, lege genetikoak aplikatu behar dira, bai. Behar izatekotan, aldaketa fonologikoak emoten direzako edozein hizkuntzatan, denbora pasatzen denaren arabera. Baina beti ere ez dut moduan, ez horrek topatzen trampak egiten gero neu nahi doena lortzeko, hori da beraiek egiten da bera. Orduan, metodologia tradizionalarekin alderatuta, prozesua asko zehatzagoa eta sistematizatua da, eta beti ere metodo zientifikoan oinarrituta. Kontuz, adiktiboa etxan daiteke, total engantzatan hau. ADN-ren genoma unibertsala, hipotesia planteatu behar badugu, gure metodologia, lehen esan bezala, euskararen genoman oinarritzen dugu. 790 genotipo edo partikula. Hitzak osatzeko. Partikula bakoitzak, bere aldaerak eta bere esanahia dauzka. Alda ezinak eta hizkuntz guztietan errepikatzen dut. Ze euskara erabili behar dugu, jatorrizko hizkuntza ezagutzearekin ez da nahi. Euskarak milaka urteetan zehar jasotako aldaerak baztertu egin behar ditugu eta gure arbasoen hizkuntza primigenio horretarako hurbildu. Eta horretarako bi dira jarraitu beharreko premisa. Bat, bizkaileraren erabilera derrigorrezkoa. Luis Mitxelenak eta bere euskal filologia modernoaren jarraitzaileak, euskara batuetik bizkailera guztiz baztertu zuten, beste euskalketako hiztunentzako gergaitza zalakoan, edo latin eta erderaren prestamuz beteta egoalako, horrela, batua baino, egin nebien batuzia. Eta ADN partikulak ez daude esas hizkuntz horretan. Euskal genoma, bizkaia. Beste euskalkiko jendeari, bizkaia ikasitako zuen, ez dago besterik. Batuzia asko behar dugu beraz, eta euskaltzaindiaren euskara hori, une oro eta zentzu barik aldatzen doazen arau gramatikalak, inposatutako atze santar eta arrotzaren erabilera, eta bestelako ankerkeriak, ahaztu behar dira. Eta gure arrazoin hizkuntzara hurbildu, modernitateak, modak eta hizkuntza konplexoak atzera utzi. ADN-aren bihartatze nagusia, bat, morfema bakuna. Hitza ez da unitate de bakoagarri. Hitza esanahia duen atomoen ADN partikulen batura da. Eta berba bakoitza partikula edo gene horien multzo da. Gizakiak gizaki egiten gaituen moduan, hizkuntzen muina euskararen ADN-ean errotuta dago. Eta gero logika funtzionala. Berba, objektuaren funtzioari lotuta da. ADN partikulak batzen hitz bakoitzaren esanahia kirurgikoki azalduta da. Bere izaera edo eta funtzionalitateaz era zehatz batetan eskribatzen dela.
Inkreible da, honek jendiek zelan deskribatzen zituzten prozesuak, natura, eta hori da harrapatzen zaituen azken batean. Gure hipotesia zein da? Euskal genoma hizkuntz guztien hitzen barruan txertatuta dagoela, eta ADN partikula horiek batzen, berben, esan nahi, funtzional bat lortzen. Hipotesi hori kontrastateko, neuk hartu dutez, ez bat ez bi, baizik eta 2002 erdalitz okiratu dutez RAEC dekon diccionario de la lengua españolatik. Eta, hor dekozu ez batuak, 2002 hitz horietatik, beste 1682 etimologia sortarazi dabe, beraiek esaten dabe esan jatorrizko hizkuntz horretan. Baina, beste guztiak, 1207 akatz etimologikoak dira. RAEren ustetan, eginak latinetik omendatuz, 71,3. Izan daiteke, baina nire esan duguna, eta hori latinetik, gero banak latinera, aplikadotzan metodoa, eta horrek bebai euskeratik datoz. Guztira, 4.294 etimologia, danak euskeratik eratorri. Baina larriena dago, 154,6 akatz tasa da. Etimologiaren ia erdia ez da zuzena. 1207 akatz etimologiko. 6 maila desberdinetan zailkatuta. Denetari da, gehiengoak aitortzen dabe ez daukatela etimologian. Behintzat, hor, sintzeritate puntua, etimologia edo etimologia desconocida esaten da. Baina gero besteak, inkoherentziak, procedencias dudosas, no están en diccionarios, beraiek esaten dabe dauzela, eta gero zoaz latineko dizionarioa eta ez dauz, gezurretan, gaur egun internetagaz eta gezurretan ibiltzea, nahiko gatza da, harrapaten dituzu bat baino gehiago. Edo igual dikzionario batetan dau, baina beste batetan ez, eta holakotan ibiltzen dira. Horre danak, zera, betotez, dekotez zailkatuta, baten, bueno, pues, ya que agertu dan, el de txiste, de txiste. Edo zein.